zatitzen dira. Unitateak, hamarrekoak eta hogeiekoak. Az gaitezen unitateekin. Unitateak 0 eta 9 artean zatitzen dira. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 eta 9. Hauen bukatzeko, hamarrekoa behar dugu. Hamar. Ongi. Hamarrekoak osatzeko unitateak behar ditugu. Hauei, hama ege desagertuz gehitzen zaie. Hamarrekoak gehitu eta hamabi, hamairu eta horrelako hitzak sortzen dira. Hauek dira hamarrekoak. Hemen dituzue hamaika, hamabi, hamairu, hamalau, hamabost, hamasei, hamazazpi, hemezortzi eta hemeretzi. Kasu, hamaika, hemezortzi eta hemeretzi salbu espenak dira. Segi dezagun orain hogeiekoekin. Hogei eta hogeiekoak osatzeko unitateak behar ditugu berriro. Hogei ta gehituko diogu. Hogeita bat, hogeita bi, hogeita hiru eta abar sortzeko. Hogeita bi adibidez. Segitzeko, hamarrekoak gehituko dizkiogu. Hogeita hamaika, hogeita hamabi, eta horrela, hogeita hamarrekoak sortuko ditugu. Segi dezagun, pixka bat urgunako. Orain, berrogei behar dugu. Bi aldiz hogei, zenbat da, bi aldiz hogei, berrogei da. Berrogei eta unitateak gehitu. Berrogeita bat, berrogeita bi, berrogeita hiru eta abar. Berrogeita bederatzi arte. Hamarrekoak gehitu arte. Berrogeita hamaika, berrogeita hamabi, berrogeita hemeretzi. Eta hirurogei egiteko, zenbat aldiz hogei behar dugu? Hirurogei egiteko, hiru aldiz hogei behar dugu. Horrek, hirurogei sortzen du. Hirurogei eta unitateak gehitu. Hirurogeita bat, hirurogeita bi eta hirurogeita bederatzi arte. Hurrengoa, sinpleki, hamarrekoak gehitu. Hirurogeita hamaika, hirurogeita hamabi, hamarrekoak gehituz. Hirurogeita hemeretzi arte. Hurrengoa asmatuko duzue, nire ustez. Hurrengoa, lau aldiz hogei da. Lau aldiz hogei, sinpleki, laurogei. Eta berdin, laurogei eta unitateak gehitu. Laurogeita bat, laurogeita bi. Eta hamarrekoak gehitu. Laurogeita hamaika, laurogeita hamabi. Horrela, urrun bat gara. Begira. Ehun, hau dugu zenbakirik handiena. Ehun ta bat, ehun ta bi, ehun ta hiru. Eta hamarrekoak gehitzen badizkiogu. Ehun ta hamaika, ehun ta hamabi, ehun ta hamairu. Horian, goazen, garagardo baten atera. Ai. Egunon. Bai, eta zuen garagardo bat atera. Bai? Sorry. Few moments later. Biga garagardo doi. Ai, ados. Bat. 346 minutes later.